Urteroko legean ohiturari jarraituz, Arriluzeko Moilan irtera eta helmuga, eta 185 kilometroak zirkuito bati biraka, 11 itzuli, bakoitzak ia 17 kilometro. 17 talderi izan dira irteran, tartean Pro Tourreko lau, Astana, Euskaltel, Caisse d'Epargne eta Saunier Duval. Goizeko 9:00 jartzekoak ziren abian, aurrez dena den, omenaldiak zinta moztean, Iñaki Zarraoa, Felipe Yañez, gaur lasterketako zuzendari 1980an irabazi eta gero, eta Javier Otxoa, berarentzat izan da bat zenbakia. Gaur tropelean beraz, Estrinako zenbakia 11garrena izan da. Zinta moztearen ostean, orduan eman diote hasiera goizeko 9:00, 71garren ekitaldi honi. 185 kilometro esan bezala aurretik, 11 itzuli, eta historiak dio gehientsuenetan esprinean amaitzen dela. Lasterketa hau nahiz iragan urtean esaterako, hiru gizon ihes eginda iritsi ziren Arriluzeko moila honetara. Gaur saiatu denik izan da, zalaparta ugari sortu da. Itzuli guztietan, baina zalapartak zalaparta, ihesaldi garrantzitsua amaieran iritsi da. Nahiz tropelak gaur ez duen deuserako baimenik eman. Lehenengo itzulian, Txomintxuko igoeran etorri da. Lehen erasoa eta orduan sortu da. Multzo txiki bat, baina tropelak esan bezala gidari finkorik ez zuen, taldeek hasieratik behintzat erantzukizunik ez dute hartu nahi izan, eta kontrolik gabe, baina oso bizi. Lehenengo ordu betean esaterako, 43 kilometro egin dituzte. Baina lehen itzuli horretan ez da ihesaldirik sortu. Bigarren itzulia hasi denean etorri da lehenengo ihesaldi serioa. Ez du denbora askorik hartu ihesaldi honek, baina gutxien gutxienik kilometro batzuetan lasterketa buruan joateko modua izan dute bi txirrindulari. Viña Magna eta Kaikuko ordezkariak izan dira. Lasterketa burua hartuta ibiltzeko modua egin dutenak. Bigarren itzulian esan bezala, baina 6 kilometro bakarrik egin dituzte bakarrik. Jesus, Tendero eta Cesar Veloso izan dira aurrean ibili direnak. Erorikorik ere izan da, baina ondorio larririk gabe. Ihesaldiak bat eta bestearen atzetik, edo saiakerak bai behinik behin, baina talde guztietako ordezkariren bat beti adi, inor bakarrik joan ez zadin, baina arestian esan bezala, lortu dutenak Viña Magna etxeko Jesus Tendero eta irudietan duzuen Kaiku taldeko Cesar Veloso izan dira. Gehienez hori bai, 45 segundutako tartea izan dute tropelarekiko. Atzean, Euskaltel ez baldin bazen, As de Par edo Astana edo Comunitat Valenciana, Paul Barsan, guztiek hartu dute ihesaldia bertan behera botatzeko erantzukizuna. Ez du asko iraun ihes egindako bi gizonen pozak, baina hirugarren itzulia ihes eginda hasi dute. Tarte txikiarekin hori bai, 32 segundu besterik ez dituzte izan tropelarekiko Txomintxuko gaina hartu dutenean gainera diferentzia hori nabarmen jaitsi da eta tropelean ezin eramana. Ihesaldi ona hartzeko irrikitan txirrindulari asko agertu dira gaur, ez da UCI Pro Tourreko lasterketa, baina lehiakor etorri dira gaur Getxoko zirkuitora, irtera puntuan ziren 149 txirrindulariak. Pro Tourreko taldeak bezala kontinentalak gogotik saiatu dira. Angel Gomezek, Saunier Duval etxeko txirrindularia jo du. Ondoren erasoa. Tarte txiki bat zabaldu du, baina laster etorri zaizkio bere gurpilera. Hainbat txirrindulari, nola ez? Kaiku taldeko gizonak. Gaur podiumera igotzeko gogo ikaragarri zuten Oscar Guerreroren mutilek eta irudietan duzuen López Gilek lortu du. Ez lasterketa aurrean amaitu duelako, bai ordea egunean zehar diren beste sailkapenetan lehiakor agertu delako. Ihesaldi berri bat, eta ihesaldi hau gainera jendetsua. López Gilen erasora gizon asko gerturatu dira. Talde gehientsuenek utzi dute ordezkariren bat. Euskaltelek Andoni Aranaga sartu du lasterketa buru horretan. Jende gehiegi gauza onerako. 26 txirrindulari gozatu dute, gehiegi nioen besteak beste, denek ez dutelako lanerako jarrera bera izan, eta atzean ongi antolatu direlako. Ihesaldian zuten gizonarekin erabateko konfidantza ez zutelako edo bat bakarra sartu ez dutelako. Ihesaldia sortu denean nahikoa txukun elkarlanean aritu dira, baina kilometro oso gutxi egin dituzte lasterketa buruan. Diferentzia ere ez da inoiz 50 segundutik gorakoa izan. Seigarren itzulia amaitzearekin batera gainera tropelean beste multzotxo bat osatu da eta honek ere ez du asko lagundu. Esan dugu, Kaiku etxea gaur podiumean izan dela, irudietan duzuen López Gilek lortu du eta mendiko sari nagusia izan da bera. Txomintxuko igoeran bi bider onenen artean izan da, eta nahiko izan du hori lasterketaren amaieran podiumera igotzeko. Hortxe duzue, tropel handi xamarra lasterketa buruan, baina hauen kaltetarako gainera, tropela berriro ere banatu egin da, eta beste multzo bat osatu da, eta multzo hori bai arriskutsua esaterako Euskaltel Euskadik 5 gizon sartu ditu. Aurretik Andoni Aranaga zeraman, 6 orotara, eta ondorioz tropelean erabakia garbia izan da. Ihesaldia bertan behera bota behar zen. Bigarren multzo horrek dena den ez du inoiz 20 segundutik gorako errenta izan, baina tropel nagusia astintzea ekarri du eta lasterketa buruko multzoari ez dio bentaja handiegirik egin. 185 kilometro ditu, gogoratu Getxoko zirkuituak eta indar berritzeko garaia. Lasterketa erdian txirrindulari guztiek izan dute. Zazpigarren itzulia hasi aurretik. Oraindik ere lasterketa buruan txirrindulari asko. Tartean irudietan duzuen Mikel Gaztañaga, Aton etxeko txirrindularia, gaur gizonik indartsuena. Getxoko zirkuitoa bere kilometrorik gehientsuenetan laua da, ordekan dago eta gizon azkarrentzat aproposa. Gaur Gaztañaga zen hautagaietako bat, pista gizona eta horri etekina atera dio. Seigarren itzulia amaitzear, jada 2 ordu lasterketa hasi ezkeroztik, eta bataz besteko abiadura 43 kilometro orduko. Lasterketa amaieran 45 kilometro orduko izan da, beraz hemendikan aurrera abiadura askoz ere handiagoa izan du tropelak. Lasterketa kilometroak apurka apurka jaten, baina deus erabaki gabe. Eta atzean Marino Lejarreta, gaur Astana etxeko zuzendariak. Hartu du erabakia. Ihesaldia ez da nonbait bere gustukoa izan eta bere txirrindulariak lanean jarri ditu. 7. itzulia hastera zihoanean hartu du. Bere gain aurreko multzoa tropel nagusiak. Getxoko zirkuito ondorioz hutsetik hasi da. Azken 5 itzulietan sartu denean. Orain arteko ihesaldiak multzo handi xamarrek egin dituzte. Hemendikan aurrera berriz ihesaldiek ez dute aparteko garrantziarik hartu, baina multzoak askozaz ere txikiagoak eta beti ere tropelaren begi bistan. Txomintxuko igoeran puntu berriak banatu dituzte eta hor aurrean izan da López Gil eta hortxe sendotu du gaurkoan mendiko sari nagusia. Manuel Vázquez izan du aurretik, baina Andoni Aranaga bere gibeletik. Eta tropela irudietan nabarmen den bezala oso luze banakako lerroan. Erasoei erantzuten une oro Getxoko zirkuito honetan. Ihesaldi berri bat osatu da dena den. Lehenik eta behin 9 txirrindulari, ondoren hauei beste 3 batu zaizkie eta minutu inguruko diferentzia lortu dute multzo horretan. Manuel Vázquez, Francisco José Martínez diren besteak beste. Euskaltelek Andoni Aranaga sartu du esaterako eta Japoniatik etorritako taldeak gaur lasterketa buruan izateko aukera gehiago izan du. Miyataka Shimizu sartu du. Ordizian izan zen iragan asteartean, orduan apenas ikusi ahal izan genuen. Sprint berezia bien bitartean, Berangon eta Manuel Vázquez ihesaldi honetan sartu ibili den gizona izan da azkenean onena. Lasterketa dena den berriro lehengora itzuli da. Tropelak ez baitie baimenik eman eta 8. itzulia. Oraindik ere abantaila pikin bat egin hasi baldin badute ere, irudietan ikus dezakezue bezala talde askotako gizonak tropelari tiraka eta tropelean akordio baldin badago ia ezinezkoa da aurrera egitea. Unerik lasaienak hauexek izan ditu lasterketak. Ihes eginda zihoazenak arriskua sortu nahi baina ezin, eta bien bitartean tropelean patxada. 9. itzulian osatu da hurrengo ihesaldia eta honek denbora dezente hartu du. Minutu eta 26 segundutako tartea izan du une batez. Shinichi Fukushima, Jose Luis Martínez, Comunidad Valencianak, Andalucía Portbelsanek, Manuel Vázquez, Relax Jose Miguel Elias eta Saunierrek Aaron Olson sartu dituzte aurreko boskotean, eta boskoteak azken 3 itzulietan lasterketa buruan sartzeko modua izan du. Ondoren multotxo bat eta tropela, tropelean Euskaltel Euskadik tiraka jardun du. Ihesaldiak arestian esan bezala denbora dezente hartu duelako eta ordezkaririk ez zuelako. Talde naranjak. Itzuli honetan bien bitartean sprint berezia erabaki da. Eta sprint berezi horretan Manuel Vázquez Hueso Andalucía Polversan taldeko txirrindularia izan da onena. Puntuaketan berriz Francisco Martínez Pérez puntu gehien lortu dituena. Erabat hautsita, gidaririk gabe eta nagusirik gabe gaur Getxoko zirkuituan lasterketa. Urdurietan duzuen multzoak berriro ere urduritasuna nabarmen puri-puria jarri du tropelean. 27 gizonek osatzen baitzuten tropel hau, baina hauek ere ez dute diferentzia handiegirik hartu. Talde guztiek sartu dute ordezkariren bat, baina esaterako Andaluzia Pol Barzanek 6 ordezkari zituen bitartean, Saunier edo Euskaltel edo Kaiku edo Astanak askoz ere ordezkari gutxiago zituzten eta ondorioz atzean tropelak gogotik lan egin du. Lasterketa buruan 5 gizonek jarraitzen zuten. Arestian aipatu, Fukushima, Martinez, Elias Olsson eta Manuel Vázquez, baina hauen ibili ere ez da luzerako izan. Azken bi itzulietan sartzera eta lasterketa buru horretan ez dira elkarrekin ongi moldatu. 5 txirrindulari izatetik 3 gelditu dira azkenean. Shinichi Fukushima, Jose Luis Martinez eta Manuel Vázquez. Eta 3 txirrindulari hauei ondoren atzetik etorrita beste bi batu zaizkie. Jorge García, Relax etxeko gizona, eta Toni Colom, KS Depar taldeko gizona irudietan duzuena, honek antolatu du aurreko boskotea. Guztiei kargu hartu eta denak elkarlanean ibili ezean ezinezkoa zela. Garbi utzi dienean ederki moldatu dira. Akaso Saunier Duval etxeko txirrindularia izan da gogo gutxien jarri duena, baina azkenean Aaron Olson ere lanerako jarri da. Lasterketa burua ondorioz 5 gizonek osatu dute, 13 zenbakiarekin Shunichi Fukushima, eta 5 zenbakiarekin Jose Luis Martinez, 54 zenbakiarekin Relax etxeko Jorge García, 73arekin Saunier etxeko Aaron Olson eta azkenik Toni Colom, Caisse d'Epargne etxeko gizona. Hortxe duzu Harriluzeko Mollako zuzengunean eta azken itzulian lasterketa buruan hasi dute. 5 txirrindulariek 170 kilometro egin eta gero azken txanpan lasterketa 16 besterik ez, eta tropelarekiko diferentzia 32 segundutakoa. Ez dira asko kezkatu eta jada esprinterren gan konfidantza zuten taldeek hartu dute erantzukizuna. Dena den, ez dute nahi ordurako bota ihesaldia. Denboraz, ez dute aparteko diferentziarik izan, baina kilometroz gehien iraut duen ihesaldia izan da ezbairik gabe, ia bi itzuli egon baitira 5 txirrindulari hauek lasterketa buruan. Toni Colonek berriro diot, inor baina interes gehiago, azkenerako hori bai, Aaron Olson bezala, Fukushima, Jose Luis Martinez eta Jorge Garciak ere gogotik lan egin dute, baina diferentzia gareagotzen ez zirela eta pixkanan indarra gordez, eta honek ondorioz ihesaldiaren amaiera ekarri du. 5 kilometroren faltan abantaila 30 segundutakoa zen, 4 kilometroren faltan hamarrekoa eta hortxe amaitu da ihesaldi hori. Tropelean batez ere, lanean Villamagna etxeko txirrindulariak ibili dira, baina ez hauek bakarrik, Atomek ere ordezkariren bat jarri du lasterketa buru horretan, Andaluzia Pol Bersanek bezala, azken finean gizon azkarrak baliatu nahi izan dituzte amaieran. Esprinterrak dituzten taldeak. Saunier Duvaleko. Aaron Olson jada erreleboetan asko sartu gabe eta arestian esan bezala hortxe duzue batez ere lana talde honek egin du. Viña Magna Kropu, Julio Izquierdo gaur zuzendari lanetan eta Carlos Torrent Tarrés du talde honek esprinterra eta ia ia egindako lanari etekina atera dio. Hortxe duzue, ihesaldia amaitu deneko unea, aurreko boskoteak hetsi egin du eta jada ez da beste eraso garrantzitsurik izan. Andaluzia, Paul Bersan etxeko gizona aurrera egin nahi izan du Manuel San Vázquezek, baina ez alferrik. Horrez gero guztia erabakita zegoen, esprina jokatuko zuen, eta esprina iritsi da Harriluzeko moilara. Esprinak 300 metro, aurrez bihurgune bihurria, eta hortxe duzue. Zuen irudien eskuinetik Mikel Gaztañagaren garaipena. Carlos Torrenti azken unean hartu dio aurre itsasondokoak, baina garaipen estua oso. Zuzengunean sartzerako atzean gelditu da Gaztañaga, eskuinetik saiatu da aurrera egiten, itxita gelditu da, eseri egin behar izan du, besoa atera, baina azkenean aurkitu du zirrikitua garaipen hori eskuratzeko. Lehenengo esan bezala Mikel Gaztañaga 4 ordu pasatxo behar izan ditu, Carlos Torrent bigarren, hirugarren Javier Benítez, Angel Edo laugarren, bosgarren Xabat Otxotorena, seigarren Oscar Grau, zazpigarren Aaron Kemps, zortzigarren Antonio Miguel, bederatzigarren Andoni Aranaga eta 10. postuan Rojas Gil. Garaipena eta protagonista nagusia dena den irudietan duzuen Mikel Gaztañaga. Aurtengo denboraldian lortzen duen hirugarren garaipena da eta Aton taldeak lortu dituen garaipen guztiak bereak dira. Egun handia gipuzkoarrarentzat. Bai, egia esan ez, getxo korritzen da gaina etxe ondoan korritzen, netzako aproposa zan karrera, eta bueno, eskuak altxatuta ondo orain. Zuretzako aproposa, gizon azkarra zara eta lasterketa honetan askotan bukatzen da esprina. Bai, egia esan 2 hilabete entrenatzen aritu nahi nahiko fuerte eta korritu nuen Ordizian ere nahiko gustua aritu nintzen, nahiz da mendi asko egon, baina gaur baneken aproposa zela, nahiz da pixka justu aiatu denak esprinera, baina bueno, ikusi indarrez ondo negoela eta bueno, hola oso ondo bain. Justu, justu dena den, bailaren ondo ondoan ikusi zaitut. Bai, esprina normalean oso justua dira eta bailaren ondoan, aldeten bezala, bakarrik hanka gaur indar handiekin dauzkan, da nahiz da atzean kolokatuta egon, indar handia eduki du pasatzeko. Hirugarrena duzu aurten eta taldeak ere hirugarrena. Bai, egia esan, taldean, azkarrena ni naiz, ez, eta holako etapetan, asko laguntzen ditate, eta bueno, egia esan gaur netan konfiantza handia zuten, eta bueno, ikusi da, nahiko ondo ibili naizela, eta azkenen, eskua jaso ditudala. Orain sari txiki bat ere bai, Kolonbiako itzulia. Bueno, saria ez dakit han, asko sufritu beharko du mendi guzti horrekin, baina bueno, ni gustora nijo, gogokin, gaur gainera irabazita, eta bueno, ahal duguna egingo dugu. Ez da protagonista bakarra izan, gaur Andaluzia Paul Bersanek 3 bider podiumera igotzeko modua izan du. Puntuak eta esprina eta taldetako saria bereak izan dira. Mendia berriz Kaiku etxearentzat. López Gil izan da onena. Bueno, la verdad que sí, ¿no? Y para un equipo modesto como Kaiku, ¿no? Subir aquí en País Vasco, pues siempre es importante y siempre se alegra uno, ¿no? de subir al podio. Una carrera complicada lo de hoy, muchas vueltas, muchísimos ataques, pero pocas escapadas largas. La verdad que sí, ¿no? Que parecía que la carrera ya estaba hecha cuando se volvía a juntar, luego otra vez, luego se volvía a juntar y bueno, como llevamos ya cerca de 2 o 3 años llegando casi al sprint, como quien dice. Protagonista nagusia dena den, erdi erdian duzuen Mikel Gaztañaga, Carlos Torrent eta Javier Benitezen aurretik irabazle.